HNP-ren bidez, euskarazko jardunguneak areagotzen ahalegintzen ari gara, ikasleek ahalik eta egoera gehienetan euskaraz jarduteko aukera izan dezaten. Xede horrekin, askotan, gurasoei ere aholkuak eta eskaerak bidaltzen dizkiegu haien konplizitatea eskatuz. Eta galdera da, partekatzen aldute gurasoek HNP-ren egitekoa? Zer egin behar genuke ahalegin horren zentzua gurasoekin partekatzeko? Hori da, ahaleginduko direna erantzuten. Bueno, galdera honen aurrean, nik uste dute nekik oin dela gutxi mondu erantzuna, ez da? Erantzun zehatzak eta argiak nire bat ados nago, hasteko gurasoei informazio eman bertzai, informazio zuzena, egokia, modu egokian, guraso guztiak ez dira berberak, igolak, toki desberdinetako dira, bai formazioz eta beraz modu egokian eta dosi egokitan informazio zuzena eman beharko litzaieke. Eta informazio zuzena esaten dugunean, esan nahi dugu, prozesu horretan egon daitezken goraberak, batzuk oso pozgarriak eta beste batzuk zain pozgarriak, ez? Bigoan daukat behin ama euskaldun berri bat, nola aritu zen aldi beren irakaslea zen, aritu zen iralen eta urte askotan hainbat esfortzu eginez euskara ikasteko, eta umeak ja 12-13 urte zituenean, behin esan zion bere lagunekin zegoela umea eta ama agertu zen aldagela batean politikildegian, esan zion umeak zuzen amari, ama, no hables en euskera ante mis amigos que me dejas en ridículo. Alegia, amak esfortzu handia entzun, baina bere maila etzan oso ona, eta nunbait semea lotxatu egiten zen bere amak ez zuelako euskara hain ondo hitz egiten. Bueno, holako gauzak gerta daitezke, eta hori gurasoek ere jakin egin behar dute. Prozesuan aurrera doazen neurrian, halako goraberak ere egoten direla. Beraz, informazio zuzena, osatua, bai alde politiak eta bai alde itxusiak, hori azaldu egin behar zaie gurasoek. Jakin dezaten aurrez zer dagoen. Hori batetik, beste aldetik erantzin nahiko nuke beste atal bat guraso ez hitz egin dugu, baina ederki asko dakizue umearen inguruan gurasoak ibili badabiltzala, baina guraso ez diren asko ere bai. Zaintzailea, amona, aitona, bizilaguna eta bar. Hombre, idealena litzake horiek danak eskolara hurbiltzea eta horiekin ere lan egitea, baina badakigu ez dela posible. Baina ezin ditugu ahaztu, momentu askotan pertsona klabeak ez direla gurasoak, beste batzuk direla. Eta orduan, aldan neurrian horiek ere aintzat hartu beharko genituzke. Bueno, nik egia esan da, ez dakit galderak erantzongo ditudan, edo kezkak eta adierazteko ditudan. Bueno, lehen aipatu dut, eta denok dakizue gainera, familia gehienak aukeratzen dutela euskera, edo D eredua, ja D eredua gehienez, matrikulatzen dituztenean seme-alabak ikastetxetan. Orduan apostu bat egiten dute, arrazoiak milaka dira. Ez noa sartzen horretan, baina errealitatea hori da. Bueno, pues lehenengo jakin behar duguna da, gurasoak erabaki hori hartzen dutenean, ez dakitelako, inork ez esaten, besterik egin behar dutenik. Hau da, matrikulatzen dutenean ikastetxean, eurek ez dute pentsatzen, eta gero matematika erakutsi behar diot, eta filosofia erakutsi behar diot, edo fisika kuantika. Edo fisika kuantika ez dakigu ez da esaten, orduan, are getxeago pentsaten. Orduan, matrikulatzen dira umeak, eta onartzen da nolabait miek euskara ikasiko dutela, ikastetxean. Eta bilak izango direla gero, euskaraz hitz egiteko. Orduan hori da, egin behar dugun lehenengo gauza. Nahi badugu gero lortu implikazioa, gurasoen altetikan, lehenengo gauza azara egin behar dugu, azaldu, hemen esan den moduan. Gero, familia jasotzen dituzte mezu asko. Gauza asko egin behar dira. Gero eta gehiago. Gero eta denbora gutxiago. Baita, hemen ere zuek familia daukazue. Eta, nola transmititzen dugun informazio hori? Badaude bideak,
konsideratu ditzakegunak onak eta beste batzuk esain onak. Niretzat onena da berdinen artekoa. Hau da, berdinen artean mezu positiboak ematia. Hau da, gurasoi esatia zergatik handen, ona, zergatik gure seme-alabak irabazten duten, euskaraz matrikulatzen ditugunean, zergatik bakarrikan esatia gabon maitia bilar arte, kriston pausoa da, egunon maitia, aldatzea hitza bakarrik, maitia esatia euskariño edo bezala. Orduan, lehenengoa berdinen arteko mezu positiboak. Bigarrena uste dut dela, eure konfiantza duten erakundetatik jasotzia mezuak. Eta nik hor, zera ondila ematen diet guraso elkartei. Zergatik, arazo bat duketenian gurasoek, dakite, guraso elkarte bat, edo baten bat dagoela eskolan, ez dela irakasleak, ze normalian arazoa daukate irakaslearekin, edo suspensoekin, edo gaizki portatu delako umia. Ez irakasleak gaizki egiten duzuelako, baitzik eta, bueno, zuek ordezkatzen duzuelako ikastetxeetan ordezkatzen duzuena, ez? Orduan, erakunde horietatik jaso behar dituzten mezuak. Hau da, ikuse behar dute, guraso elkarteak, beste gurasoak ados daudela eskolak egiten denarekin. Eta batera jo nahi dutela. Eta hirugarrena esateagatik ez da importantzia gutxien dakana, eskola beratik, irakasleengatik jasotzen dituzten gomendioak eta mezuak. Naiz eta 15 egun egon, zen nahi tokatu zait, zuei irakurtzea suposatzen dut, baina nahi tokatu zait, egotia 15 egun hitz egiten irakasleen autoritateari buruz, guraso gehienak, eta hori esaten dizuetez bat karrikan estadistiketan ateratzen delako, baizik eta 20 urte daramadalako gurasoekin hitz egiten, guraso gehienak kriston konfiantza daukate eskolan, eta kriston konfiantza daukate zuen personetan. Eta zuek esaten duzuena, ba a misa de Roma. Beste gauza bada, arazo pila bat daudela, hori betetzeko. Baina, klaro, zuek ere ez duzue betetzen pentsatzen duzuen hoberena dena. Zergatik, jope, askotan asko zezoeto delako, azte buru hartzea, lasai eta, astea baino irakusten ez dakit zer azkenengo metodologia atera dena ez dakit, non? Orduan, gauza bada, hemen lehen esan dena, sentimentuak eta non dijoazten, eta beste gauza bada, horri erantzuteko esfortzu bat egin behar dugula. Eta familiak ere esfortzu bat egin behar dugu. Esfortzuaren aurrian atzera botatzen gara. Baina ez nahaztu sentimentuak eta esfortzuak. Eta gero elkarlanaz itxerengo dugu ere bai pixkat. Nik izango dizuet bakarrikan jartzeko eredu batzuk, holan. Atzo itzen zen gauza batzutaz, esate baterako. Atzo hemen jarri zen eredua nola egiten zen ipuina beti gora eta gero lantzen zen. Gauza bera egiten dugu familiekin. Hau da, eskolan hasten gara lantzen ipuin bat 2 eta 3 urteko aurrekin, aurreskolan egiten dugu normalian, aurrezkuntzan barkatu, ez aurreskolan aurrezkuntzan, eta ipuin hori doa ikasturte osoan, ikastetxetik etxera, etxerik ikastetxera, eta pasatzen da ume guztien eskutik eta familia guztien eskutetik. Eta azkenian daukate ipuin familiarra deitzen diogunagu, bata izan zen eredua elefante urdina, gero lehoia ez dakiz zer. Eta hori egiten da elkarrekin. Eta orduan familiak eta seme-alabak euskara lantzen dute. Naiz eta etxean ipuina erderaz idatzi, baina euskara lantzen dute. Beste modu bat da, hasieran esan dudan bezala, Google daukagu programa bat, esaten duela norzu baino hobe. Eta norzu baino hobe. Nor guraso baino hobe, esateko beste guraso bati zer den hoberena. Eredu izan, ni ama bezala ere ikasten ari naiz.
euskara ikasten ari naiz. Ni ama bezala ere guraso eskoletara noa, zu bezala ikasi behar dut. Ni ama bezala ere gustatzen zait, aisialdian, zuk egiten duzun gauzak egitea dantza esate baterako. Eredu izatea. 12 ordu euskeraz, famili jaiak euskeraz, irteera gune euskaldunetara, denok ezagutzen dituzu edolako esperientziak. Orduan, asmatuko ditugu gauza berri asko? Ez dakit, asmatuko ditugun, beti sortzen dira gauza berriak. Baina, dauzkagunak, desde luego, aprobetxatu dezakegu, aprobetxatzen dezutegun, baino asko zezagut. Bueno, ni lapur labur, hiru idea eta gero apunte txiki bat. Ni uste guraso batzuen gana iritsiko gala eta beste batzuen gana ez. Hori ni uste nabarmen, azkenean beste edozen gaiekin bezala. Ni uste guraso asko badutela interesa gaiarekin, badituztela kezkak eta badaudela receptibidade bat, eta beste guraso askoen aldetik, ez da hola. Orduan, baina lortuko gainu, hainbat gurasoren gana iristea, bari amaitza honak lortzen. Baina guraso batzuen gana seguru ez gala inoiz iritsiko. Eta hori onartzea ere, ez dut uste txarra da, nire ikuspegiti behintzat. Bestea da, nik uste konfiantza bat dutela, hainbat guraso, ikastetxean jarduna, eta, gutako asko gurasoa gara, orduan ikusten dugu gero, nola jokatzen dugu ere, nik uste konfiantza bat dugula, esaten diguten hortan, eta, saiatzen gara norabide berean aritzen, eskolaren norabide berean aritzen, ados balima daude. Bestea da, egoera aldatzea, ez da balen erresa. Epatu dute bezala eskatzen badigute, aldaketa bat gure jokabidetan, hori aldatzea ez da balen erresa. Aldaketa horiek esfortzu bat eskatzen dute, eta ahalegin bat eskatzen dute, eta nahiz eta ados egon, ez da horren erresa. Orduan zein da egin dezakegun urrengo pausua, lagundu aldaketa hori bat. Eta tresnak hortarako izango horiek. Nik tresnak eskaintzen bali maizkitun, informazio bate baizut ontarako, taller bat antolatzen bali madeu, ez da gizerra egiten badeu, hain ez tresnak eskaintzen, eskatzen dizuten, proposatzen dizuten bide hortan aritzea, errazagoa izan dadin, eta elkarlana sustatzeko. Uzet horre daudela puntuak. Eta, azkeneko apuntetxo bat, askotan gertatzen da, tresna bihurtzen dela helburu. Tresna izan berrean gauza osagarri bat, bihurtzen da helburu. Oso adibide erraxa izan daiteke euskarazko produktuen katalogoa. Banatzen dela, herri pila batetan gabonei begira, euskarazko produktuen katalogoa, eta banatzen da, hainbat informazio gabonetan euskarazko produktoi buruzkoa. Hori izango baliz, irakasleek emate duten mezu baten osagarri, asko zera gina handiagoa izango luke. Bihurtzen denean, tresna bakarrik, banatzen dugu eta kitxo, indarra galtzen du erabat. Horrelako tresnak, hainbat eta hainbat sortzen ari dira, eta batzuk oso erresa dira sortzeko, eta, imaginazio pixka, sormen pixka batekin erra sortuko ditugu, gauza, baina izan behar dute, mezu horien osagarri eta orduan hartzen dute indarra. Hori ere kontatzen. Bigarren galderara pasatuko gara. Irakasleoi iruditzen zaigu, gurasoek uste dutela, euskararen ezagutza eta erabilera egokia lortzea eskolari bakarrik dagokiola eta ardura hori eskolaren esku uzten dutela. Apur bat komentatu dira, honen hildotik joan dira egindako zer batzuk, komentario batzuk, baina galdera hala ere botako dut. Gurasoek hartzen aldute euren eginkizuntzat seme-alabak euskara ezagutzera eta erabiltzera bultzatzea. Zeu zer baldin badaukazue gehitzeko, erantzeko honen inguruan, mesedez? Aipatu da, galdera hori erantzunda dago, ez da, eta hain txebertan, nekek esan digu, guraso batzuen gana ezin dugula hurbildu, asko saiatuta ere zenbait gauza ez ditugu lortuko. Beste batzuk deitu gabe etortzen zaizkigu, ez da? Orduan, erronka zein da, hortxe erdibidean daudenak. Guraso potentzialak euskararen erabileraren alde egon daitezkenak nola edoala, baina erabat animatu ez direnak, eta nik uste horiek beharko luketela izan nolabait gure ahalegin guztien helburu nagusina. Besteak, euskaltzaleak animoso direnak, eta horiekin ez dago arazorik. Horiek hor daude eta oso lagungarria da beraiekin hartu emanetan egotea. Baina erdibidea dauden horiekin bilatu beharko nituzke estrategiak nolabait hurbiltzeko. Nolako estrategiak, tokian tokikoak eta eskolaren araberakoak. Zenbaitetan asmatzearena aipatu da, asmatzearen egia da, askotan irudimenak asko laguntzen du. Eta eskolan bertan egon daiteke estrategiaren bat eskura, hurbil, gogoan ez genuena. Gogoan daukat, hemen Bizkaian dagoela euskara ikasten ari den personarik zaharrena.
ez dut gogoan ze euskaltegitan, baina 91 urte omen ditu eta euskara ikasten ari da. 91 urteko amona edo perramona bat baldin badugu eraman eskolara, bere seme-alaben edo biloben eskolara, eta hitz egin dezala bere esperientziari buruz, adibidez, horrek zenbat balio du, ez du ezer balio, diruz, egalde da. Hombre, amona gonbiatu beharko du gutxinez merendatzea, ez da? Baina, ez du eskatzen aditurik, tresneriarik eta bar. Bere esperientzia oso interesgarri izan daiteke atzetik datozenentzako. Alderdi horretatik, batzutan irudimenak oso erantzun politak ematen ditu, burua beregi estutu gabe edo baliobide askorik izan gabe. Hirugarren galderara joango gara, zer pentsatzen dute hitz egin dugula honetaz. Hezkuntzan, eragile guztiok elkarlanean jardun behar dugula askotan esan da azken urteotan, sare lana sustatu behar dela diogu. Ulibarrin ere aspalditik gaude kezka honekin. Bide horretatik, eskola eta familien arteko elkarlana ezinbestekotzat jotzen dugu. Eta galdera da, HNP-ri dagokionez, zein da eskolaren eta familien arteko elkarlanerako esparrua? Ni hasiko naiz. Bat baino gehiago izan daitezke, elkarlanerako esparruak, nik bat nabarmena gaitzat guraso elkartearena. Aipatu du bezala, nik uste nabarmena dela, elkarlanerako esparru oso ematen du eskola eta gurasoen artekoa, bada egitura dutako gauza bat, horren gainean gauza antzeko antolatu daitezke. Nik esperientzia propio batik ere, guraso naizen ikastolan guraso elkartean nago, eta hasi gana da transmisio gaiarekin ere lanean. Orduan, egin duguna, gure kasuan izan da eskolak berak zeukan programa hartu, ikusi zertan ari dian, eta ikusi guraso bezala nun sartu daitezken da zertan lagundu dezakegun. Eta horren proposamen batzuk egin, eta horren gainean lanean hasi. Oso bide polit bat irikitzen da hor, ikastetxea eremu oso bezala hartu, eta familia transmisioaren gai hauetan aritzeko. Eta beste bidea hori izango ditzake bide bat, leku batzutan guraso elkarteak egituratu daude, beste batzutan gutxigo, beste batzutan realidad bat da, beste batzutan beste bide bat, eta nik uste nahiko bide logikoa dela baita ere da, tresnen bidez. Oda, nik tresna batzuk eskaintzen bali medizkio gurasoei, tresna horien martxan jartzen dira momentu elkarlanerako bideak sortu daitezke. Adibidez, mintzalaguna egitasmoa. Gurasoen mintzalaguna egitasmoa antolatzen dugu ikastetxean. Mintzalaguna egitasmoa antolatzen dugunean, sortu ditugu guraso taldetxo batzuk, euskaldun berria, euskaldun zarrak, edo euskaldun zarrak egiten dutenak eta ez dutenak egiten euskeraz, horrelako taldetxo batzuk, hainbat egoeretan, beraien artean euskeraz mintzatu ezaten eta aritu daitezen euskeraz. Taldetxo horiei eridea egituratzen eta hor elkarlan bat sortzea beste gauzatxo batzuetarako erraza izan daiteke. Irteratzuk antolatzeko, mezu batzuk beste gurasoei iragarazteko, ez dakiz zertarako, nahiko erraza izan daiteke. Orduan, hainbat tresnen bidez, elkarlaneko bideak sortzea ere, nik uste ez da zaila. Garrantzitsua da zer helburua garbi edukitzea, zer nahiko genuke, zer helburu txiki daukan, zer ikusten dugu lortu dezakegula, eta horren arabera horrelako bidetxo batzu bilatzen. Niri iruditzen zait ez dut horreza, ez? Elkarlanerako tarteak topatzia, ez? Alde batetik ematen du teorian, izan behar dela, baina gero oztopo asko topatzen ditugu. Eta ez dut uste oztopoak ez batzuk ez besteak jartzen dugunik eskola komunitatean, batzutan ere kanpotikan etortzen zaizkigula. Eskola komunitatean zein den niretzat oztopo handiena elkarlan honetan aritzeko, ez dugula topatzen espazioak eta denborak adostutzeko gauzak. Orduan, espazioak eta denborak ez baditugu bilatzen, eta inori ez diot errua botatzen, ze familiek daukate euren gauzak eta irakasleak familiok daukagun gure gauzak eta irakasleak dauzka zuenak, oso zaila da espazio eta denbora horiek topatzea. Eta orduan, hori lortzen ez dugun bitartian, elkarlanaz aritzea oso zaila da. Baina gainera, daukagu kanpoko beste mamu baino kontrako bat, ez? Jakin dezazuten, nik askotan ez dakidala zer egiten da irakaskuntzan. Guri, hezkuntza sailetik, ez digute abisatzen jardunaldiak daudenetan. Ni honetaz enteratzen naiz, ni sartzen nazelako orrialdetan, ni mobitzen nazelako ikastetxeetan, eta dauzkadalako irakasle lagun pilak. Baina bestela, ez naiz enteratzen.
honetara, gonbidatu ninduten, eta gainera saiatu egiten naiz beti, Ulibarriko jardunaldiak montatzen direnean, ez? Baina, espadigute guraso bezala abisatzen, zelan nahi dute gero gu parte hartzia. Hori ez da gertatzen normalian eskoletan. Eskoletan gertatzen da kontrakoa, ez? Abiso pila bat botatzen dituzuela, eta gero gurasoak ez direla juten. Baina, klaro, gurasoak behar dute ere, gainetikan, guraso elkarten bidez, federazioen bidez ere, bultzada bat, ez? Eta bultzada horretarako, horretarako gaude persona batzuk ere bultzada hori emateko, ez? Baina, gero baita, iruditzen zait, guneak nolabait, eskola hitz egiten dugunean, ez dugula beti lotu behar eskola irakasleak ez badu egiten, ez da egiten, ez. Espazioak ere beste modu batera landu behar ditugu. Egoera aldatu delako gizartean, eta familia eredua aldatu indelako, hau da. Zergatik ezin dugu oraindikan 2009an, amarrean, joan ja esatia, baina eski 2010an gaude, zergatik ezin dira oraindikan patioak erabili edozein ordutan, ez dut esango goizeko 3etan, baina gaueko 10ak arte. Zergatik dauzkagu horren beste arazo. Are gehiago, atera dute normatiba bat, non zuzendariak itota daude, eta baimena bat emateko, pentsatu behar dute 11 aldiz. Lehen egiten genuena normala ikastetxe batzuetan, gaur egunean ezin dugu egin. Zergatik ez dugu pentsatzen, familia anitzak ditugula, eta eremu oso ezberdinetan mugitzen direla. Eta orduan, eremu horietara eraman behar dugula elkarlana eta euskera. Eta eremu horiek gaur egunean dira, Etxebarria parkea, Barakaldoko plaza, nik gehiago zagutzen dut Bizkaia, parkatuko didazu. Baina, horiek dira, asteburutan, etorri diren famili berri asko hor daude. Eta espazio horiek espadugu, eta gure eskoletako espazioak espadugu hartzen publiko bezala eta hor antolatzen ditugun euskerazko gauzak jarraituko dute juten zentro komerzialetara, non dela hitz egiten da jotake. Bueno, pasatuko gara ondo iruditzen bazaizue zeuen galderetara, hemen ja pasatu dizkidatelako batzuk, eta galderak irakurri baino lehenago, esan nahi dizuet ekarri didaten ohartxo bat, eta da pasatu behar duzuela guztiok mostradoretik, ez pasarete pasatu zuen izena ematera, ziurtagiria jaso nahi baduzuen. Hori ez ahaztu, geroko. Bueno, ondo baderitzo zue, galderen zerera zeuen galderak ingo ditugu gore. Gasteizko ikastetxe batean lan egiten dut, institutu honetan etorkin kopuru handia dago, alegia, nola motibatu, implikatu edo sikiera hurbildu euskerara. Zenbat ordu dauzkat erantzuteko? Bueno, oso galdera zaila, nik ez daukat erantzun garbi honik eta errexek inondik inora. Bueno, badakizue, nik ezer gutxi dakitu honetaz, baina badakizue hainbat datu manejatzen direla etorkinen inguruan non kopuru batetik aurrera gauzak zaildu eta okertu egiten dira, ezta? Buruz ari naiz, baina oker espaldima nago gutxiko gara neurri ideala izango ditzake 10% bueltan. 10% bueltan. Hortik gora etorkin kopurua handitzen baldin bada normalean arazo ugari sortzen dira besteak beste hizkuntza arazoak. Orduan, aldan neurrian saiatu beharko genuke 10% hori aintzat hartuz, buruz ari naiz, 5-10 tarte horretan dabil. Normalean hortik bera, ez da aparteko arazorik sortzen, etorkinak eta ondo integratzen dira, bertako hizkuntza ikasten dute, eta bar, eta bar. Nola motibatu implikatu? Bueno, hain da egoera ezberdina ez duela erantzunik, ez da gauza bera Marrokosetik etorritakoen egoera, Erromanetik etorritakoena, eta bar, aldi berean badakizue, neurri handi batean ez egonkortasuna handia dagoela, tarteka agertzen dira 3,
pila bete pasatzen dituzte eta alde egiten dute, familiak alde egiten dute, eta horrela, ezin da, egoera horretan ezin da ezer egin, ondo dakizuen bezalaxe, ezer gutxi egin daiteke. Gehienez ere, oroitza on bat eskaini gure artean egon direnei, eta inoiz, bultatuko balira, jakin dezaten ze aukerak dauzkan herri honek, ezta? Beraz, egoera hain da anitza, ezin erantzun bakar batekin erantzun. Suposatzea ondoren osaioan, arituko dira doan. Hirurei zuzendutako galdera da, herri esain euskaldun batean, eskola lerro bi daude. Demagun, ume kopuruaren erdia euskalduna dela etxean euskara darabiltelako komunikaziorako. Ume euskalduren talde bat egin beharrote diskriminazio positiboa? Nire galditzen bedia zuen ama bezala ez. Claro. Ez. A ber, ni bana samardalduna, ni nahi dut, nire umiak ikastea ume euskaldunekin. Ze, askoz gehiago erakutzik edo diete. Askoz gehiago ikasten da parekoen artian goiti bera baino. Orduan, zalan hitz egingo du lagunekin klasian eta espaduk aukerarik entzuteko euskera. Ama euskalduna banaiz? Bai. Beldurrak eukiko nituzke. Beldurrak eukiko nituzke. Baina espero dut, ondoan, beste ama euskaldun bat izatia, azaltzeko bere esperientzia. Eta jakiteko, galdu egiten dutela pixka eta zieran. Errekuperatu egiten dutela. Eta zelako mesedea egiten dion, nire seme alaba besteari, berarekin egoten. Orduan ikasi behar dugu ere ematen, ez bakarrik hartzen. Nik esan dut hori hasieran. Gurasoei esan behar diegu, eman behar dutela, baina hartu behar dutela ere bai. Hau da, zaindu behar dugu, guraso, aurre euskaldunak ez galtzia gehiegi, ez dute galtzen berez, baina ematen du galdu egiten dutela hasieran, baina probetxoskoa dela hori eurentzat ere etorkizunean. Ze bestela 14 urte dauzkatenean ezingo dute besteekin euskara hitz egin. Eta hori da adin importanteena. 4 urtekin etxean hitz egiten dugu gurekin. Bai, niretzako askotan mugatzen gara gehiagi eskolan. Eskolari gauza asko eskatzen zaizkigu, eta hau ere gure ardura bezala hartu nahi da. Hizkuntza jokabideetan eragin handiena familia dute, ez eskola. Orduan, ikuspegi batetik bai eman dezakela, esan dezagun, nasultzen bali maitugu euskaldunak eta euskalduna ez dutenak, ez ama hizkuntza euskara eta euskara ez dutenak, arrisku handia daukagu talde horrek gaztelaniara jotzekoa. Baina kontutan hartzen bali maitu hizkuntza jokabideetan, eragin gehiena familia dutela, agian ez da hori garrantzitsua nastutzea, ez nastutzea, baizik familietatik zein eredua ari dian jasotzen. Bai, ze igual mantentzen ditugu denak euskalduna, ama hizkuntza euskara dutenak, denak taldea bat eginda, eta konturatzen ja 10 urtekin beraien artean gaztelania egiten dutela. Ez dugu ziurtatzen ama hizkuntzakoa bere gelan mantenduta euskara egingo dutenik, gero. Orduan, nik uste pixkat beste ikuspegi hori hartu behar dagoela, iriki behar dagoela pixkat ikuspegia ez benetan, etxetikan jasoko jartzen zuten dituzten ereduak indartxoa bali madea, euskaraz ikasten ez duten horiek, ama hizkuntza gaztelania duten horiek, eta gurasoiek euskaraz baduten ikasten ere, etxetik transmititzen dituzten jarrerak egokia bali madea, eskola kanpo jardueretan euskarazkoak hautatzen baituzte konstienteki eta gaina horietan erabilera sustatzen bada, horrari asko egiten, horrako gauzei benetan garrantzi eman behar dugu. Beste kontu bada, eta nion bataz baina gehiotan aritu naiz, leku askotan egiten da igual 5 urte arte banatu, lehen hezkuntza arte, aurre hezkuntza banatu eta lehenengo zikloan nahastu eta horrelako gauzak. Ni honekin, akaso honaia zentzu gehiago duki ezake, esan arte, goazen lortzean gaitasun komunikatibo bateraino landu, ondo, diskriminazio positibo egin neurri hortan, baina gero nahastu. Beste aukera izango litzakeia, bi aletatik. Positiboki planteatu izan duten batzuri, entzun izan dira tribuaren idea, hau da, ez dezagun tribua desegin, mantendu ezagun tribua bilduta euskaraz egin dezaten aurrera behira, eta beste getoaren idea, ez gaitezen geto bihurtu. Zurtzun bi arriskoa daude. Baina niretzako garrantzitsuena
ikuspegi iriki eta beste ataloi garrantzia ematea eta hortikan eragitea. Nik ere gehiago nastutzearen alde. Nik komentario pare bat egineko nituzke anak esandako ildotik, oro har ados nago. Baina egia da, murgiltze ereduak balio duela baldin eta neurri batzuk betetzen badira. Murgiltze ereduak ez du beti emaitza politak emate. Orduan, neurri horiek eta proportzio batzuk eta aintzat hartu behar dira, espero dituen emaitzak eman alizateko, hori ezin dugu ahaztu. Dena dela, karri nahiko nuke eztabaida honetara, duela gutxi Mikel Zalbidek udal topaketetan esandakoa, besteak beste esaten zuen, oro har, Euskal Herrian eskolak bere lana oso ondo egiten duela. Euskararen aldetik, oro har. Arazo ez dagoela inbeste eskolan, baizik eta eskolatik kanpo irtetzen denean umea. Parkean eta beste hainbat tokitan. Hor dagoela gaur egun 2009an arazo handinetako bat. Eskolak, oro har esan gezake, bere lana dezente ondo egiten duela. Beraz, akaso hori beharko luke gai kezkagarrienetako bat momentu honetan. Bai, baina ildo horretatik jarraituta, nik ulertu dut jarri den ereduan, populazio horretan, eskolara hurbiltzen zirena gutxi gora bera, 150 euskalduna izango zirela eta 150 erdalduna. Gure, esango dut gure, gehiengoen seme-alaben egoera, izan da, gela batian, 3 euskaldun, 20 erdaldun. Giro horretan mugitu gara. Orduan hasieran esan dudanean, 3 ume horientzat gune batzuk ere salbatu behar ditugu. Baina, ezin du, edo egiten dugu, eskola txiki bat Bilbo erdian, gehi eskola handila espazio berdinean, edo bestela orain arte, ume euskaldunen egoera, ezin da, ez gaude 150ko tarte horretan, ez? Orduan, esperientzia uste dut pixka bat hortik hartu behar dugula bai, ez? Denbora iaia bukatu zaigu eta bagoaz beste galdera batekin. Zer unibertso irekitzen zaie gurasoei euskara ikasita, adibideak eman mesedez, baina errealak eta erakargarriak, sinesgarriak. Hori Iñaki Pikabearentzat. Atera dira adibide batzuk, Iñaki komentatu digu antzerkiarena. Erdal guraso batzuk antzerki bat antolatu duten hemen inguruan, unibertso bat ireki zaie. Eta pentsatzen dut unibertsio pozgarria eta atsegina. Ikusi beharko litzake kasuan ze aukerak dauden. Guraso elkarteak ere badira, guraso elkartetan 1000 gauza antolatzen dira, batzuk izugarri erakargarriak dira, eta kurioso da ze gurasok zertarako elkartzen dira. Eta alderdi horretatik oso atseginak dira, hainbat ekitaldi, behin gurasoak animatzen direnean. Pixka bat, idea ulertzeko, nik udara honetan guarani zentzun dut, oso hizkuntza harrigarria egiten zitzaian, arrotza ez nuen ezagutzen eta harrigarria egin zait. Badakizu guaraniera Paraguain hitz egiten den hizkuntza badela, beste hainbatoketan ere bai, eta nik hori Euskal Herrian entzun dut, hain zuzen Bizkaian. 2 zerbitzari ziren beraien artean, paragueraz guaraniera zizketan, ezta? Beraientzat zertzen unibertso berri bat irekitzea, beraiek klienten aurrean, bazuten beren hizkuntza ezkutua, sekretua, nahi zuten hitz egiteko besteok ezer ulertu gabe. Eta nik galdetzen eta zertarako erabiltzen duzu hizkuntza, gure gauzez hitz egiteko, bai, eta klientez hitz egiteko ere baita, ez. Seguru baietz, eta nagusiez hitz egiteko ere bai, guaranieraz. Orduan, kasu horretan unibertso bat irekitzen die pertsona horiek, badute hizkuntza bat, kode sekretua beraien artean erabilia izatekoa. Holaxe, badaude unibertso asko. Esate baterako, inautiak ailegatzen direnean, zenbait eskoletan gurasoak elkartu eta konparsa bat ateratzen dute, edo ez dakiz zer egiten dute, eta igual ez dute inoiz alakorik egin beren bizitzan. Baina etzaki direla, eta suspertzailea, euskaltzalea baldin bada, euskara izan daiteke uniberso hori zabaltzeko oso bide atsegina. Beste hainbat adibidere egon daitezke. Zuek nik bezain ondo ezagutzen dituzu ere. Beste galdera bat da Iñaki Izmendirentzat. Tresnak non aurkitu, interneten non, plan sumeren bat dugu ikusi interneten, nola jaso gurasoen kezkak, inkesta,
esaten da ez da, gero. Interneten material asko dago. Bat Udaltopen gaina lehen hori agertu da, Pello Jore eta ipatu du. Udaltopek dauka web horri bat, ez da uste nola da, baina Udaltop jartzen baizue. Hor dago, euskara teknikarientzako edintzien jardunaldi batzutan gai hauen inguruan, ponentziak eta esperientziak eta hainbat gauza badaude hor. Eta beste bat, nik uste material desente daukana, buruntzaldea.org web horrian ere, Buruntzaldea da Lasarte Hernanian doain, hango eskualdean. Eta hor eskualde mailan gauza asko ari dira sortzen, eta egiten eta probatzen, eta hor daude material, hainbat eta hainbat material, sartuta daude, buruntzaldea.org web horrian. Eta edozein kasutan nahi ez plan xumearen kontu hori, edo horrelako zerbait interesatzen zaizue, nik eskura dauzkaten gauzak eta landu ditugunak edozein pasatzen dizkio. Interneten espalin badaude ere, maila horra gertuko zaizue karpetan. Bidali ezkeo eta zera dizue, gustatuko litzai duke hau edo bestea, gudazkaun edo Karmeloko esperientzia edo ez dakitzer edo bestea, ez haute ditugun esperientziak eta pasako nizkitzuke problema gabe. Dauden gauza guzti horiek pasako nizkitzuke. Eta azken galderarekin goaz, Anarentzako. Guraso batzuen kezka ez da umek gazteleraz ikasiko duela eskolan. Beren kezka, oroar, umearen akulturazioaren azera bezala ikusten dutela da. Eskolak bermatzen aldu bada gelako erabilera gurasoekin, harremana, euskaraz bileretan, interneten eta bar, non daude euskaldunen hizkuntza eskubideak? Nik ere galdetzen dut hori. Oso labur mesedez anazei, ia biak dira. Nik ere galdetzen dut hori. Euskara hizkuntza da, baina ez da bakarrikan hizkuntza. Lortu nahi duguna ez da bakarrikan euskara ikastea inglesa moduan. Transmisio kultural bat eta transmisio mota bat egin nahi dugu, ziur nago hemen gaudenok hori nahi dugula. Ez dakit kanpoan dauden irakasle guztiak hori nahi duten. Familia askok hori nahi dugu bai, ez familia guztiak. Baina argi dagoena da, Euskal Eskola Publikoan eta Euskal Eskolan bizi garela. Euskal, eta Euskal ez da euskera bakarrik. Nik bakarrikan esan dezaket, gurasoak eta zuzendarien artean, talde handi bat egin genuela, unibertsitateko kideekin, berritzegunetako kideekin eta irakasleekin, Euskal kurrikuluma, Euskal Herrirako kurrikuluma osatzen. Euskal Herrirako. Eta euskaldun egingo dituen pertsonak naiz eta batzuk euskera ez jakin. Eta horrekin uste dut esaten dudala dana. Kultura transmititu behar dugu. Eta nik esan ditudan ejemplu batzuekin ez dut lortuko gurasoak euskeraz jakitia, baina bai lortuko dut gure kulturara hurbiltzea. Euren kultura mantentzia eta kultura berri bat hartzia. Guk beste kultura batzuk hartu ditugun moduan, zenik berez, sentitzen naiz ere apur bat ingleseko kulturarekin lotuta. Hartu nuelako konpromiso hori momentu batean ere bizitzan, ez inglesa bakarrikan ikasten, jakiten ere han nolakoak ziren eta nola bizi ziren. Orduan, euskera da gauza bat, ikasgaia bezala, beste gauza bat bakoitzak gure eskolan zer egin nahi dugun. Eta gu Euskal Herrian bizi gara. Mila esker zuen parte hartzagatik, Ana, Iñaki Izmendi eta Iñaki Pikadea.